Osa, sukaldean gehiago tokatu zait, inoiz baino gehiago. Bai. Baina mailan eserita esan aurten, inoiz baino gutxio jando eta ondo, Osa... Bai, hori gertatzen da, ba... Ze tokatu gau erdian esnatzia eta ura eraten jutea eta holako ze tokatu. Bai. Baina bai, bada, sasoi bat, nik uste dut, gure gorputzari egurra ematen digula. Bai. Gaina da, zer janari mota egiten deun, koipedun janari asko egiten deu, eta gero nasketa asko, alkoholare sartze deu, eta guzti horiek egiten du digestioa pixka trabatuta orduan, behazun zizkua, besikula, pixka trabatuta belima dau, ba, garai hontan gehiago nabaritzen da. Eta jende asko egoten da, gabon ondoren, ba, igual, egunak buelta eman ezin da jatorduei. Pixkat, ba, ikututa, eta orduan, ba, hori, ba, pixkat, iruditzen zitzaidan, ba, garaia proposa dela, ba, pixkat digesti buruz hitz egitea, eta bereziki, ba, hori, ba, besikule buruz hitz egitea, ez? Eta koipiak digestio egiteko oso importantea da. Behasunaren beste funtzioa da baita ere, ba, hori, pixkat, gure esteetako mugimendua estimulatzia. Orduan, esan nahi du, guk ez baldin badugu isurtzen nahiko behasun, askotan idorreria sortzen dela, estreñimendua. Bai. Eta hori... Esan alda kasuetako, da? Idorreria daukan jendia? Bai, idorreria jendia daukana, bati bat emakumetan, porque emakumeak hola delako, ba, dauden idorri asko, estreñimendu asko, dia nahiko behasun ez daukagaloko, nahiko behasun isurtzen ez dugulako. Bai. Eta normalian... Ez dizu kontatu, Garizain zuria bakizue, hemen bekaldean, enborrean, hau niko gogorra izaten da oso aritzua, eta jakiteko askok esaten dute, eta nundi moztu behar da, ez? Hemendik, da horrelain, eta apurtzen dan tokia, hortxe. Eta bestea, hau jateko hau dana. Eta hau, erabili aldozu krema bat egiteko, Garizain zuri krema bat, ero salda bat botatzeko, ero nahi duzuena, bale? Sí, parkatu. Bai, orduan, baita behasun gutxi daudenean, gure kakak kolore argiagokoak izaten dira, eta orduan hori idorreria goten da, bale? Orduan hori da behasuna, orduan esan dezagu digestioentzako, batze bat kaipen digestioentzako, alkalinizatu egiten du, sabletik ateratzen dena, eta gero komunera juten laguntzen digu, bai? Hori da, bale. Eta esan dugu ze behasun zizkua da behasuna pilatzen den tokia. Kiberetik ateratzen den behasun hori, behasun zizkuan pilatu egiten da. Hori da bere funtzioa. Oso ondo. Bai. Ze gertatzen da zerratik azaltzeien arazuak behasun zizkuarekin. Ze gertatzen da. Batzutan biliza, bat. Emakumeetan gehiago gertatzen da. Bestatek, zahartzen goazen enean, gure gorputzeko funtzio guztiak jetxi egiten dira. Osa, ze adinetan, azte zailo emakumei gehiago... Normalean genetikoki emakumei gehiago gizonezkoa baino. Baina ja dadearekin, ez dakit, ez dute daderik esango, porque danak gazte gaude... Hori da. Bai, nabarituko zuen. Bai, hori da. Azkenian, pertsonatik bestea alde handia dago, zartzara noiz edeltzen den, baina egia da edadearekin funtzioa galtzen juten dela, bai? Eta gero baitaren nola janden, guk koipe asko jamali madeu, edo gozo asko jamali madeu. Gozoa, esaten da medikuntza txinatarrean eta esaten da gozoa alkohola bezain txarra dela gibilarentzat. Bati bat, gozo industrial hau egiten dana, koipe askorekin, eta orduan horrekin agusatu bali madeu, bai gertatzen da, azkenian, behasun hori egiten da, biliz hori egiten da lodiegi. Eta orduan, lodiegi egiten da nian, behasun zizkuan dagoenian, egiten duelako poso bat egiten du, barrillo esaten zaiona, barrillo biliar, gazteleraz, ezta? Eta gero egiten dira harriak. Harri famatuak, izaten justenak, eta... Hori da, jendiak kolikoak izaten dituzte, eta askotan, ondikan barrillo balima dao, egiten zute ekografi bat eta ez da ikusten. Ez dauka ezer, baina barrillo egon leikeia. Eta behasun hori izaten nahi du, pixka lodiegi dagoenean, ez dela isurtzen beharra adina digestioarako behar denean. Hor galditzen dela, eta orduan ez daukaguneko behasunikan. Orduan egin behar da, pixkat behasun hori garbitu, arindu, eta berriro martxan jarri. Bueno, ja horrekin bakarrik izugarrizko usaina da, Bai. Horrekin jengibre eta asenarekin bakarrikan. Bai, ez dugu lan, honena, barazki salda bat izango zen, hemen erabiltzea. Gero bigarrenean, lupia egin behar du. Ni lupiari, ni botako nioke ardo pixkat.
Arrotxuri pixkat. Evaporatu alkohola. Bai, eta gero ja berdin da, ez? Bai, berdin da, bai. Vale, Eta garasarik, bai. Vale. Ze gertatzen da? A ber, hemen Euskal Herrian dakoagu ohitura barazkiak asko egosteko. Bai. Orduan, segun eta gure sabela nola dagoen, gu pixkat gastritis balmakagu, pixkat inflamatuta balima da, Bai. guk asko berotzen dugunean, bero dago janari hori. Bai. Osea, dago beroago, ezta? Gutxi eginda baino. Bai. Orduan, claro, hau ja inflamatuta eta bero balima da, zuk barazki hori gehiegi egindako barazki hori ez zaio ondo joaten. Claro. Hobeto da pixkat arintxo egitea. Osea, gutxiago egin da, hobe izango zen? Osea, Bai. zu aprobatekututa bako zen? Bai. Bitu, nik uste nuen lan errestu beharko geniola, ero lan ondo... Bai, baina hor erdibideko da. Osea, gordina esateko, esan delako, biliz gutxillo dagoenean, behazun gutxillo dagoenean, eta gaina zabela errez inflamatzen da orduan, Bai? guk gordina bakarri sartzen balima diogu, orduan ezin du, osea, digestio indarra galduta daukolako, bale? Gehiegi egosten balima deu, janariak oso egosita eta oso sukalduta daudenean oso beruak dira. Aha. Bai? Eta orduan, hau ja, inflamatuta balima dau, bero hori ez da torrondo. Eta da erdibideko bat. Vale. Ez oso gutxi eginda, baina bai, ez gehiagi eginda ere. Beste aukera bada, adibidez, hola dauden pertsonak eta esan dugun bezala ensaladak eta geizkia sentatzen zaie, eta igual ensalada faltan botatzen dituztelako, orduan da, eskaldatuak egitea. Hori, azenaioa raiatu, hori da, azenaioa raiatu, enberkoniko hori bai, zati txikiagoak, azenarioa, azalorea brokileak txikitu raiatu, eta gero ja eskaldatu, utzi osten, eta gero ja, oztuta dagoenean, orduan, hori, ensalada moduan alinatu eta jan. Hori egin daiteke. Behazun xisko ondo ez dagoenean, okerren sentatzen duena letxuga da. Ni eskendu letxuga Silvana. Baina eskarola adibidez, eta oingaraikoa eskarola deu. Eskarola bai, eskarola hobeto juten da. Osa, letxuga ez da... Bai, letxuga ez da Ni banez eskarola salea. Bai, eskarola, oin eguko eskarola, txiki egin. Eta oso goxua da. Hori hobeto betia sentatzen du, miketzagoa da, eta miketza denez, eta barazki miketzak eta behasuna eta estimulatu egiten du, eta arindu egiten du. Bai.